Bai, Asier, hirugarren galdera. Bai. Batez ere lehen sektorean eta elikagaien munduan, azkeneko urte hauetan asko entzun da berrikuntza teknologikoa, eta aipatu izan da, eta guk Euskal Herrian horretaz asko aritu gara, Adibidez, ni izan nintzen Food for Futureen kongresuan, enkarrizketa bat egiten, eta galdera honako izango litzateke, berrikuntza sozialak ezin dira bai lehen sektorera ekarri, elikagaien mundura ekarri? Dudari gabe, ez bada berrikuntza teknologikoa eta beste da berrikuntza soziala. Berrikuntza soziala da gauzak egiteko beste modu bat. Gaur egun honetan asko hitz egiten da. Hitz egiten da gobernantzaz, hitz egiten da enpresa kultura berriaz, hitz egiten da mundu guztia kontutan hartzeaz gauzak aurrera eramaterako orduan. Berrikuntza soziala hori da. Eta nik uste berrikuntza sozialean egin behar dela benetako berrikuntza. Azken batean horren implikatzen du gauzak egiteko modu berri bat. Eta zein da modu berri hori mundu guztiarekin kontatuta. Eta mundu guztiarekin kontatzeak bere zailtasuna ditu, prozesuak askotan moteltzen dira, luzeago die, baina jasotzen duten legitimitate askoz ere altuagoa da. Eta nik uste modelo edo eredu sostengarri batetaz hitz egiten nahi baldin bagea, ezinbesteko dela gobernantza ereduare sostengarri izatea. Eta horrek esan nahi du mundu guztiarekin, eragile guztiekin kontatu behar dela bide hori egiteko. Eta berrikuntza soziala azkenean hori da. Herritarrekin beste modu batera intelektuatu, eta ez herritarrekin bakarrik, baizik eta baita ere gaiarekin zerikusi daukaten eragileekin. Eta lehen sektoreaz ari garenean, jakina, lehen sektoreko eragile guztiekin kontatu behar dago. Baserritarrekin, arrantzaleekin, dagokion guztiekin, politikak aurrera eramaterako orduan. Eta nik uste hori orain dela asignatura pendiente bat berrikuntza sozialarena, azken batean gauzak beste ere batetara egitea, elkarrekin egitea, modu kooperatibo batetan, misio berdin bati erantzunez. Horterako egin behar da elkarrekin problema ondo diagnostikatu eta elkarrekin soluzio bide egoki bat eman. Eta hori sostengarria izan daia denbora. Eskerrik asko, Asier.